Taldeak antolatuta Euskalduntze Berantiarra, zer gertatzen da ari da Iruña Bereian, izena duen itzaldi emango digute Juan Martín Lezburu, Euskal Filologia doktorea, eta Itzola Artuna, Historia Berriak. Biakarabiak, Iruña Bereia eta Euskal Kultura ere bat, zutsuki horrokan zarautena aspaldi dani. Ezagura da, Euskal Herri guztia batez ere Juan Martín borrokan nekazina Iruña Berean afera argitzearen alde. Espainola hori mandik ikusten dute, ikusten zuten, asmaturiko Euskalduntze Berantiarra, izan xelebrea da benetan. Sinistu arazin nahi digute, espainoltasuna eta herritatetik datorrela, Espainiak mitologia bere existentzia justifikatzeko. Beraiek tubaren garaitik datozten, eta ordutik, hemen daudela esaten badute, beste herriak inbasore gara. Gure herria, bere historiaekin, bere mende egon egiten. Esplikatu dute, nola komingatik datozen euskaldunak, ezkerala eremuak. Inaturria daukat, Argentinako prioriak diotena. Argentina, estatua, sortu aurretik. Berak esaten duen, gaztena ere esango dut, Argentina existe desde la creación del mundo. Ez emene zigarren bidetik. Eta jangoi bat egina zuela. Hango aborigeneak, Mapuche edo Guaraniak, haien ba, dira argentinoak beraz egin gabe. Oain dela, mila urtetetan beti danik izan dira argentinoak. Eta berate izioz nazion Argentina, ez bestago besterik. Ikusteko da, frigoio haiek denak inbasorea dira, behaiek ez beratia antetikoak, Espainiatik bala gehienak. Tira, utze desa jo Juan Martín eta Antzuleri, bere itzaldia ematen, ziguru nago oso aberazgarria izango dela, gure itzat. Hoxe. Zer, Bizkaiterra, Arbez Beika, Bizkaiera hori irteko da. Beraz, txein gudu, Arbez Beika, Bizkaierako zeu zer, botako dut segur. Hipotezia, erakorri dozu. Erakorri dozu den bezain pronto, konturatu zarete, ba, hor zeu zer, arraro da bera, eta? Zantara, gu ordein duta, eta Iturbe, gu ordein guztiok ordein duta, ETV ordein duta, Baskoniako historio bat, Euskalduntze Berantia. Zer dira hipotezia hori? Dino, hipotezia, zer adean, Gipuzkoa Bizkaia eta Arabako berezko hizkuntza, erromatarrak etorri horretik, zer eta zala, zer da hizkuntza. Eta euskera nola etorri zan hona, bero latina etorri zan, eta zigarren mendean, sakanatik, ipinetik etorri zen euskerea. Eta sakanara, joan zanara bertara, hain jasan hitz egiten ez da euskereaz, eta akitaniatik etorri zan. Hore hipotezia, berez, hori esaten du, eta guztien borra ditu dozue, eta hemen, justo hende, hor kursalean eman zuten lehen dut dokumenta da. Eta gero ETV batean, eta ETV bian, ETV bat, lauan, zazpian, zortxian, amarrean, guztien. Liburua, salgai daukat Amazonen, hor behar ekarri ditu batzuk amarrorotan, baina bestela, lehuna barra, blog spot horretan, lehuna barra, nire haitzo bat duen horretan ere, hor dituzue artikulo guztiak eta honetaz, eta beste berregun bat artikulo gure historia. Zoritxarrez, inor gutxi hartzen da gure historia, eta nire ditzen az, artikulo txikiarretan, txikietan, hor hartzen. Lehenengo, komentarioa, hombre, esatea Bizkaian arabatak ikuskoa, horrek, hamar amaikagarren mendeko itxak dira, ez da. Esan behar duguna da, barduloa, kontrigoiak edo karizkioa, hau da, ramotarak etorri zirenean, herri horiek, txe izkuntzatan hitz egiten zuten. Ez da, hori ziko zen. Gu, zartan agaz, bildu ginen, Iturbe gaz, batxia bainak eta bio, eta berak mapa hau emau zigun. Gari galditu nio, ze mapa arraro, ez da, klasiko, hundik atara dozu, ez da. Eta horrela, eta mapa horrek zer du berez, arraroa, esaten du. Ba, hor daude, lango euskal herriak, ez da, bat duloak, adiztioak, ez dira euskal hitzak, esaten du esantara. Bueno, bai, eta ez. Batzuk bai, hauskoren bulara da hauskit, hauskitik datora hauskitano eba kitano. Eta baskoi, retzat, ez asko edo hori badauka, eusko horrelako fonetika hori badauka, hitzak berez. Beroiak berez baliteke iregua baitik etortzea, antxinako izkenean, bai horrena, rosako bai horrena, bero zelako.
Bardulik arobaroka dino, ba, uli hori uri alada eta bar balitekela, ba, bar denetan, barronak abestain bat txitetan, eta askorian, konservatu lan, lua edo, izan daitekela. Baina bai, egia da, utrigoiak eta kabizio hitzak ez daude euskeraz. Baina ez da latinez, ez da zeltaz. Ez daude ez dakik guztien izkuntzatan. Baina kuriosidades grekos, bai daukate esan nahi. Eta, nahiz eta guk, pentsatu horrematar gara horretan, latina zara, goi mailako hizkuntza zan horrela, grek erazan goi mailako hizkuntza. Eta grek eraz idatzen zuten, euren historialari eta importante da, Ptolomeo eta guzti horiek. Eta bere hizkuntza greko horretan, greziarrez, bai daukate esan nahi. Eta erromatar testuan, bai ez datorrela, inon bez, horrek zeltan diren. Bai izaten dute, Julio Cesarrek, auskotarrak, akitanoak ez zilara zeltan. Hori bai izaten dut berez, hau izaten da. Baina, beroiek zan, hori behar da, hotez guzkibet, esaten dauela, zelta edo zelta, kutsaduna barrakatela. Baina ez da guzti zorrela, kutsaduna bai, baina ez dira bera bat zelta. Non daude beroia gauko, gauko, logro ikutu horretan, erriosa erdi horretan bakar. Baina hau ez da, raro, pentsatu, Grezia hitza erabiltzen dugu internazionalki, baina bere hizkuntza ez da horrela, ditu zer izen deko. Albania, Georgia, Armenia, Hungria, Magiarra, Hungara bat dira, unotik, duz bai korrunua gogon zirelako, Magiarrekin ez dokat ez ikusirik. Bere hizkuntza raroa da, eta unrofin eza, eta horretan, bere izen nahiko raroa da. Japonia erabiltzen dugu, Japonia txinoz dago, berez japonesez Nipon, gure ez da bezaten japonesa Nipona esaten dute. Bere hizkuntza Nippon delako, Japonia txinoz da, eta hanbat ere arraio. Gorea, Eskimala, Berebera, Navajoa. Espainia bera hitza, bez ez dago gaztelania zero latinez, espero zeteken bezala, punikoa da. Oda, Kartago eta Rajar bizuten izen hori, peninsulari, eta untxien lurralde esan nahi du, oda, hispanoak untxiak. Hora etorri zirenean, gu non bizi ginen, mendia, bizi ginen kobatan ez, bizi ginen kastroetan, zerta bezala, eta bezala, beste guztien bezala, eta enbat agertu dira, Gipuzkoa betan, bai Bizkaian, bai Araban, bai eko guztietan. Gure forma, bizitzeko eta struktura politikoa beste erantzeko azala, zerten antzeko, bero antzeko, baina hortik apoko erdien abri, antzeko zik. Eta hori, hipotezi gau, hundik agertzen da, berak esaten dago Santana, berria da, ezura, sosa da. Berez, berez, oso antxineko, euskaldun batek, bota zuen lehenengoa. Ikusten zuen, antxineko herri honen baten izena baskoia zirela, eta gero baskoiak denoak, denak inela. Eta duen esaten da, hoien arte, orain dela laure urte. Ba, duen baskoiak mugitu ziren, eta beste lurralde guztiak, bat egin zuten, baskoiak mugitu ziren. Baina horre ditu zen, nire kezion kasu dut egin, hoien arte. Baina horrein goko, hau ez da, ez du hori izaten, izaten duena ez Akitaniatik mugitu ziren egoalera eta baskoinen horanetara eta gero dut ziren horan. Hori nuk esan zuen lehen negoz, ba lehen negoz tipu honek esan zuen, lan uso nena. Juan Manuel Moreno, eta esan zergatik, bera, estelan, izarra gau, induzkatzen, eta anagartzen diren izenak, latinez daude, eta iberoz, baina ez daude euskaraz. Eta behin, hipotezi bat botatzen da. Jende hau sentiberoa. Zertaz behez da gertzen baina, Bardina, hori dugu. Eta zaten da bainera. Ez, eta Bardin gertatuko da, Araba, Gipuzkoa, Bizkaira bagoaz, baina beraz du induzkatzen Bizkaira, Gipuzkoa, Arabako. Ezer, berak botatzen da hipotezia. Eta nok hartzen dira hipotezi hori, eta nor da hipotezi honen buru, tipoa. Zagutzen dozu, lan esan txepan hori da. Hau da, euskaldunak egin borretatu duen pertsona. Zan, Real Academia Espainolaren historiaren buru, baina baita Errepublikako, Biharren Errepublikako, Espainioko buru atxerria, esan politikari bat. Eta benak hori ikusten zuen beba egin politikako kutsu bat, ez da? Agirren kontrakoa, eraba, eta nahiko gortizki da nena, Euskal Gobernuaren kontrakoa. Berak esaten da, ez, bizigoroak sartu zirenean, orduen, baskoiak mugitu ziren, dunia horretatik, eta torri ziren gauko Euskal Bizkaiatara. Botasun, ez dago ezer frogatu. Bera, hipotezia hartzen da, arkeologoren hipotezia, eta berea egiten du, eta fetxa bat jartzen dugu, ez dugu. Baina, hori kontra, jente pila bat azaldu zara. Dokumentaleak ez un pila bat esaten ditu, eta guri, azaltara, patxi eta guri, holan esan zigun, azkenean, beritza esan zan, me pasau, holan esan zigun azkenean. Onartuz, bera, hor esaten dituen oso pila bat, ezurra, zidela, eta bera, basik, badakila, ezurra, esaten. Baina, behar nahi du,
honen buru orain dela izatea, botesioen buru. Eta berak esaten dago, kondo mitxeren alde dago. Eta guk esan genio, egizu eta da, non dago, esan testu konkretua. Eta testu konkreturik ez daude, daude testu bita, esaten dute. Los documentos con que se apoya esta teoría no tienen fuerza bastante para este batean. Se puede sostener que bárbaros y calistios, al menos en la parte norte del territorio, hablaban la misma lengua que los bascones septentrionales. Oda, beti mudetan, beti dago hizkuntza nahasketa. Baina, barrura ez hor ere bakarra euskalduna. Hori dugu mitzen. Eta horren kontra, beba daude, Campione, Plazaola, Arritenor, Tobar, Julio Julio, Benepita, Karo Baroja, Andrés Mañarekua. Guzti hauek ez dira agertzen dokumentalen. Berak emondako mapa da, Santana berak emondako. Zertak hori datuz, zertak hori datuz. Baina nire mapa horretan, zaten dago, bai, influentzia zelta guzti hauetan agertzen da, bitu. Eta bere nepa horietan be, gure lurraldetan zelta, influentzia ez dagoela, esan zelun. Arraba. Baina zehantik egora dira eta daude, Bizkaia bidez foruan, badago lapida bat, non agertzen da, tipo bat, zelta izena dekona. Baina bian agertzen da, nungo basara, alpetik edoretako, pertsona bat, legionario bat. Karo, lapida hauek, non txuk egiten zuten? Egiten zuten, Erromako, goi administrazioko jendeak, legionario egiten zuten. Karo, non txuk daude legioan gure kontra? Ba, Numantzia eta zelta inguru guzti hori, gu baino urte dena konkistatu izan zen, eta aukera dituzu, edo hil, edo legionario sartu. Gauen, hemen etorritako hain bat legionario inguru konkistatzera, zelta zine, noski. Eta hoie, hemen hitzerakoan, bere lapidera egiten dute. Bai, noski. Hori dira. Baina hori simbolo hau. Simbolo hau, zeltak dira. Eta hau, hau, bai. Galizia zara nuen arrazki bat. Arrazki hau. Baina hori, euren lagurru, triste eta guzti hau, ditu daude, egibiduta. Gurea, ez. Gurea, dira esbastika burua. Hau da, Adrianoko arrezian Bardulo eta Baskoien altar bat, igual ezagutu duzu, ezakezu. Baina badaude beste simbolo batzuk urutxe hoie, gure simbologia pila bat errepikatzen direna, San Andreseko aspa, gauko ikurriña eta gautzen dara, eta gautzen bandera, eta horiek ez daukatera. Eta hau, zer da, zeta, hori dira izturizkoa, eta moz nire urte dituzte. Zin dira izan zeta. Dira jordikoa, eta dira badara ginezka. Zimuela txerako, zerta? Zerati, ez. Zerta kegia asistitzen ez, bentsina gertu ez, egin. Gure artea, Gipuzkoan ez dau esbastikan, bai Bizkaia, eta bai baita Araba. Tristele modukoa, edo esbastika pulua. Bai daude, biana inguru horretan, muga. Edoien muga. Edoiak eta Baskoien arteko muga horretan. Baina, ikusten dozu denez, simbolo horiek, oda labaro kantarroa, edo zarandonako hau, ez daukat ezin ikusi, baina simbolo horiek mundu guztian daude, budismoa. Budismoaren bitartez, edo Yucatanen, Yucatanen hor, laburuak ikusi bezak egu, laburuak amazazpigaren mendeko aldo. Baina, bitu, Yucatanen, laburuak, Afrika, Azla, mundu guztian, zeta baino askoz da horretiko simbolo horiek dira mundu guztian zabaldu ziren. Bertan, dokumentaran bertan, ADN froak, hor bai esaten dugu bera, esaten duela hemen jarraipen bat egon dago. Pertsone jarraipen bat. Pertsone jarraipen bat egon bada ez dira zeltak etorri, ez dira edo baskoia ez dira etorri. Gente bat bina da. Horrein dela gutxi, urte honetan, egunkari guztietan, beste ADN froga bat txokantera dira, non esaten dute, zirria urtitik ona, euskaldunek ez dugula nazketarik eduki. ADN frogatzen dutela ez dugul nazketarik eduki. Aurretik bai, baina azkeneko zen bi urteetan ez, horrek euskalduntzen bere garrabe, bertan bera botatzen du. Ez dago dokumentu bat bera ez, Baskoien movimendu hori justifikatzen duen. Arropatar garrakoa ez, derokoa, nien, ez da gartzen, dokumentu bat, esan ez, Baskoiak mogitu egiten bidela bide bat gartzen. Ez da gartzen, ez da. Arkeologiko kiere, alboratu dezakegu teoria hau, zehatik, Basauri, edo kontezu, agertutako armak, Alaieta, hau Araba, agertutako armak, eta Iruña, edo Uzaga, Nafarra garaia, nor Baskoien artean agertutako armak, eta kulturatze moduan batinak direlako.
ezberdinak izan behar ziren, nire batzuetan zerta ingurukoan, gero bazko ingurukoa garen, ez, bat dira, mendio guztietan, ente lur, bat